Gabon osteguna du gaur, astea bai amaitzear dago eta gaurkoan ere lan istripuetan jarri behar dugu fokua. Izan ere, 45 urteko langile bat hilda asteazken honetan Irunen Aldamio batetik erorita. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak hala jakinarazita. Obretan dagoen eraikin bateko 3. solairutik erori da langilea, hondakinak kentzeko odia jartzen ari zenean kolpearen ondorioz hilda lekuan bertan. Lankideetako bat ere zauritu eginda, lurra jo horretik haren gainera erori baita. Hildakoak konstrukzionez ari zurentzat egiten zuen lan eta osalanen txostenaren arabera egun bat baino etzeraman enpresan. Dagoeneko 5 dira urte hazi eta beharrak hildituen langileak. Izan ere, lan istripuak arira, lan erreforma ezinbestekoa da horren arira, LAB sindikatuak proposatutako lan erreformaren aurkako aldarrikapen eguna deitu du gaurkoa Euskal Herri osoan. Mobilizazio ziklo berri bat abiatzea helburu hartuta eta langile guztiak aktibatzeko xedeaz Madrilen zein Parisen. Posible ez den ibilbidea Euskal Herrian eraikitzeko aldarria izan du nagusi. LAB sindikatuak lan erreformaren aurkako aldarrikapen eguna deitu du Euskal Herri osoan. Mobilizazio ziklo berria abiatzea helburu hartuta. Izan ere, LABen ustez ezinbestekoa da langile guztiak aktibatzea Madrilen zein Parisen posibles den ibilbidea Euskal Herrian eraikitzeko. Hala, protestak deitu ditu sindikatuak Ipar eta Hego Euskal Herriko lantoki eta eskualdeetan. Igor Arroyoz, LABeko kideak azaldu duenez, Hamaika telebistako Gurean Gaur magazinean, bizitza duinerako burujabetza aldarrikatzeko egin dituzte protestak besteak beste. Bai Ipar Euskal Herrian eta baita ere Hego Euskal Herrian ekimenak hasi dira. Ipar Euskal Herrian beste hainbat eragilerekin batera Macronen murrizketen kontrako manifestazioan parte hartzen ari gara eta Hego Euskal Herrian 11 ekimen egiten ari gara. Tartean Adegiren egoitza okupatu dugu Donostin, adierazteko argi eta garbi Euskal Patronalari lan erreforma honekin eta politika hauekin ez duela bake sozialik izango. Iparraldean manifestazioa egin dute bai Baionan, bai Hendaian eta hegoaldean 11 protesta egin dituzte lantokietan. Protesta deigarriena Adegi Gipuzkoako enpresarien elkartean egin du LABek. Patronalaren egoitzaren okupazio simbolikoa egin dute sindikatuko kideek. Bada lan erreformaren aurka azaltzerekin batera 5 aldarrikapen zehatz ditu LABek. 1.400 euroko gutxieneko soldataren bidean urratsak egitea, gutxienez 30 orduko asteko lanaldirako bidea hastea, genero arrakala gainditzea, enplegu suntsiketa amaitzea, lanaldi partzialak mugatzea eta enplegu publikoa egonkortzea dira sindikatuaren aldarrikapenak. Sindikatuaren ustez, Madrilen eta Parisen hartzen diren erabaki ez harago, Euskal Herriko erakunde eta eragile politiko eta sindikalei dagokie hori gauzatzea. Horiek horrela, LAB sindikatuari funtsezkoa iruditzen zaio Euskal Herriko lantokietan eta kolektibeetan borroka sindikalak sendotzea. Kalean dinamika sozialak auspotu eta lan zein bizi baldintzak eraldatzeko, Euskal Herritik bide horria sustatzea helburu. Lan erreformarena 7 egun falta dira otsailaren 3 arte, Espainiako Kongresuak lan erreformaren dekretua baliozkotu edo atzera botako duen egunera arte. Gaurkoz, Espainiako gobernuak ez du 1 ukitu ere egin nahi Espainiako sindikatu eta patronalak adostutako testuan eta bere ohiko bazkideek hain zuzen aurkakoa exigitzen diote. Bora badago, astebetean, baldin eta aintzat hartu nahi balin baditu, hemen egiten diren aldarrikapenak azken finean gehiengo politikoa dute hau aurrera egin ahal izateko eta berriro mahai gainean jartzen duguna hori da, ez? Erreforma honek ez du derogatzen zegoen erreforma hori, uste dugu momentua dela gauzak beste modu batetara bideratzeko eta aukera galdu bat ezin duela hori izan, ez? Eta arduragatik esaten dugu hau, eta lan erreforma honei aldaketak egin behar zaizkiola bistakoa da eta hemen gaudenok hau aurkezten dugu, ez? BNG, RC, CUP eta EH Bildu batera aurkezten dugunak ere adierazle da Kongresu honetan egin daitekeela zerbait, ez?
Bilbon, UGTko idazkari nagusi Pepe Alvarezek, Raul Arzarekin batera sindikatuko egituretako zuzendaritzekin lan erreformarako premiazko neurrien akordioari buruz egindako bileren txandaren berri eman du goiz honetan. Bertan izan da Aiara de Urreta kazetaria eta halaxe jaso du sindikatuaren ahotsa. Queremos hacer un llamamiento a los partidos políticos vascos que tienen dudas sobre la convalidación o no de este decreto, y nosotros entendemos que es un paso importante, que es un paso decidido. A mí la verdad es que me cuesta mucho entender cómo es posible que se hayan convocado manifestaciones contra esta reforma. No le doy crédito. Es decir, ¿hasta qué punto el sindicalismo está obcecado en eslóganes? ¿Hasta qué punto no entienden cuáles son las necesidades de los trabajadores y las trabajadoras de nuestro país? Eta sindikatuen arira, egungo eskola segregazioa onartezina dela iritzita egoerari buelta emateko 14 proposamen egin ditu Komisiones Obreras Euskadi sindikatuak. Haien irudiko egoera ahulenean dauden ikasleak sare publikoko eta itunpekoko ikastetxeen artean banatu beharko lirateke modu heterogeneoan. Sindikatuak matrikulazio prozesuak erabat aldatzearen alde egin du eta eskatu du bidezkoagoa izango den sistema horretan parte hartzeari uko egiten dioten itunpeko eskolei pixkanaka finantzak eta publikoak kentzeko. Gaur egungo euskal gizarteak gero eta konplexuagoa, gero eta etnia anitzekoa, ekitatea ez besterik justizia sozialaren antzeko hezkuntza kontzeptua izan behar du. Individualtasun gutxiagokoa eta sistemikoagoa izanez. Hori dela eta onartezina da euskal hezkuntza sistemak egun duen segregazio maila. Egoera hori gainditzeko Komisiones Obreras irakaskuntzak esan dudan bezala zenbait proposamen aurkeztu nahi izan ditu. Gaia saldatuz, Kalera Info aldizkaria eta kalera.eus webunea ixteko erabakia berretzi du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Erabakia hartzeko ebatzi du terrorismoa goratzeko tresna direla. Bestalde, bakearen eta bizikidetzaren aurkako ofentziban beste urratz bat dela adierazi du sortuko arbatean eta haren larritasuna nabarmendu du. Halaber, gogoratu du sortuko 6 kideren aurkako sumarioa irekita dagoela kalera dinamika dela eta sumario horrek euskal preso politikoen eskubideen aldeko eta haien asistentziaren aldeko lana kriminalizatzen markatu dituela gaitzetsi egin du sortuk. Bestaletik, Usansolo udalerri bilakatzeko prozesua beste fase batera igaro da gaur. Osoko bilkura egin dute Galdakaoko udalean eta 2 bozketa egin dituzte atzo. Prentsaurrekoa egin zuen udalean bertan Usansolo herriak eta galdeketa ofiziala martxoaren 20an edo 27an egin gura duela iragarri zuen plataformak. Pertsona batek ez duela ulertzen zelan Usansolo kalduten eukina inbeste ilusio, 34 urte egon da asuntonekin, arazonekin, seguretzea arazoa. Eta zergaiti da arazo bat, azkenean gu gaude gaur hemen zuek eta guk honetaz hitz egiten, borondate politikorik ez dalako egon. Ez da beste sekreturik. Politikan da beste zentzun batzutan bizian. Norbait badauka borondate egiteko gauzak aurreratza doa, bai espare, ez doaz aurreratza. Tamen hori pasatu da. Bestetik, izurriari aurre egiteko neurrien bueltako ezbaia indarrean da Euskal Herri osoan, bereziki ziurtagiriaren bueltakoa. Berez, COVID ziurtagiria indarrean egoteko epea astelenean amaituko da Euskal Autonomia Erkidegoan eta ikusteke dago jarraipena emango dioten ala zorrela. Donostian izan gara jendearen ahotsa jasotzen, ziurtagiria eta pandemiaren kudeaketa izpide. COVID ziurtagiria koronavirusari aurre egiteko egun indarrean den neurri murriztaile esanguratsuenetako bat da. Sozialki asko eragiten ari den neurria da eta horren aurrean hainbat mobilizazio egin dira asteotan ziurtagiriaren aurka, baita derrigorrezko txertatzen aurka ere. Ziurtagiria izpide Donostian izan gara herritarren ahotsa jasotzen. Bai.
Ez hiru txerto esatuta eta ematei bai. Zati, un poco desmadre, bueno, normala da, gaztek danok izan gira eta gure bestalden gare eta baino bai, ondo irute zait. Bueno, ez zain bat ere beharrezkoa da egokia iruditzen pasaportearen zera. Nik badet eta txartuak hartu ditut eta bete ditut txintxo esan dako. Ez nahiz hain gaiztoa, pandemian zehar hiritarrok oso gaiztoak izan gara dirudienez, baina bete ditut nahi berez ez zaite bat ere egokia edo zuzena iruditzen. Yo no estoy conforme con el pasaporte COVID. Yo estoy vacunada, pero bueno, pues pienso que el tema de vacunarse es una opción de cada uno. Agintariek pandemiaren kudeaketa egokia izan duten ere galdetu diegu. Oro harritzaile zuzena iruditu. Ez, netako gaizkia da. Eta gaina hauain, lehenengo gabonak eta orduan festarako irikitzen, jentea juntarazi egiten. Eta gero ja, pasatzen denean pixka bat, oain berriro leizte hasiko dira astezentutarako prestatzen. Pues ez dakit. Si te das cuenta, cada vez cambian las cosas. Hoy te dicen que es azul y mañana te dicen que es negro. No puedes saber, porque parece que están jugando con nosotros. Suposatzen dut ez dela bat ere erreza olako histori bat kudeatzea ere, ez? Saltoka ibili dirala, nik behintzate zera hori daukat, impresio hori daukat, ez? Ezin asmaturik eta zuzena ez da izan, zuzena. Agian gerora esan daiteke hori, ez da aurrez zertu ziteken edo, ez? Baina ona ez da izan. Es que al final te mareas un poco, porque hoy es una cosa, mañana es otra, y yo creo que además esto como ha sido para todo el mundo pues algo totalmente imprevisto, creo que ni ellos saben cómo hay que funcionar y nosotros menos, o sea que... Hain zuzen, pandemia honen erdian osasun sistemak goia jo du. Horren adibide argia da besteak beste, hainbat ebakuntza bertan bera gelditu direla edota langile falta sumatzen dela. Ikus dezagun honen inguruan ere herritarren iritzia. Osasun sistema publikoa arrakala baten erdian aurkitu da pandemiaren eraginagatik. Beste batzuek diote agintarien utzikeriak eraman duela gainbeherara. Susana Martin lehen mailako arretako zuzendariaren esanetan, 198 familia mediku eta pediatra falta dira. Arazoa hemen da plaza horiek betetzeko modurik ez dagoela, ez baitago profesionalik horiek betetzeko. Egoera horren aurrean herritarrak dira lehen kaltetuak. Zein iritzi izango dute? Nahiko gaizki da. Ni daukete, enfermera daukete kuadriako eta bere honen, horreina. Baina hori Eusko Jaurlaritza pintxa bat zen. Hainbeste diru gastatu tren de alta velocidad eta metrotan da beste gauzatan ez dau diruik eta hor notatzea. La gente de Osakidetza, la verdad es que está agotada. Es que yo también he trabajado en el medio y les entiendo un montón, vamos. Y luego la gente, los de fuera, los pacientes, estamos muy estresados. Udazkenean, 4.000 osasun langile botari dituzten kanpora. Hori nola ulertzen da. Eta gero orain falta dago, eta orain dago dana kolasatuta. Ez que jentia zein behar dugu. Etxien galditu, etxien sartuta. Eta gehonekin testak eta gauza guztiak eta hori, oso gaizki. Y luego, claro, tengo yo muchos problemas físicos y mucho esto, estoy esperando a que me hagan una resonancia del ojo. Se supone que el día 3 de septiembre la tenía que tener hecha y todavía no tengo ni idea de cuándo me la van a hacer. Que ahora que estamos un poco mejor, se supone, ahora peor. Porque te estoy hablando, cuando empezó la pandemia, a mí me daban presenciales, ahora no. Aidia bideratzen pribatazuna, baina jente ezin duena ezingo du. Osasun publikoa izan behar du, ez? Jende guztiarentzako. Azken finean, gaizki edo gaixorik edo zeran aurkitzen denak, non zagite, non baite jo behar eta hori gertatzen ari da zoritxarrez bai. Nik uste dut, hemen metroak eta abiadura handiko trenak eta gainontzeko eta inbertitzen den bezala, inbertituko balitz hezkuntzan edo eta osasunean beste zerbait izango litzakera iruditzen zait. Ez dut uste, nik uste dut ez dela beharrein bat inbertitzen. Orduan horrek, guzti horrek ondorioak. Bai
erizain falta, mediku falta, eta gainontzeko, bai. Eta osasuna izpide Euskal Herrira ailegatu da urten ere, hegazti gripea kasuak areagotzen doaz eta zaintzapean dauden herriak geroz eta gehiago dira hala. Perez eta Larza Balen arrangurazko ahotsak jaso ditu kaseta.eusek. Joan den astezkenean jinda DDPPko delegazione bat, ikusterat ze gertatzen zen gure etxen. Beraz, gure kanpoko hazkuntza erakutsi diotegu. Oartu dira kabalak kanpoan zirela eta eritasunik etzela. Eta galde egiten daukundera behaz dira biosekuritate araudiak errespetatzea, denak sarepean emaitea eta denak tinkatzea. Baina ere, gana dauku, sekulan auzoko kasua otoman patogen ateatzen bazen analizetan, gure etxaldea ere hilko behar zutela. Joan den ostegunean jakindugu auzoaren ateak otoman patogen zirela, H5N1 otoman patogen. Behaz errandaukute gure ateak hiltzera din behar direla. Onokoan ez dakigu noiz, diren, ze kondizionetan eta nola gertatuko diren ondoko egunak. Otsaiaren 11tik 18 egingo dute emakumeak zientzian egitasmoa Donostian, 25 ekintza baino gehiago antolatu dituzte eta adin guztietako jendeak izango du ekimenean parte hartzeko aukera. Zientzia nesken kontua badela aldarrikatuko du emakumeak zientzian egitasmoak bere 6. edizioan. 3 helburu argirekin abiatu zuten urtero handitzen doan proiektu hau. Emakume zientzialarien lana ikusarazi, jarduera zientifiko-teknikoak gizonezkoen kontua direlako uste apurtu eta neskek zientziako ikasketak hauta ditzaten sustatzea. Jomuga horiei lotuta, emakume eta neska zientzialarien nazioarteko egunean, otsailak 11 abiatuko dute hilaren 18 arte luzatuko den programa Donostian. Orotara, 25 ekintza izango ditu egitarauak, aurrez aurrekoak, birtualak eta hibridoak izango direlarik. Gaztei zuzendutako ekintza guzti hauen helburua, zientzia eta ingenieritzan lanean ari diren emakumezkoen eredu errealak aurkeztea da. Emakume gazteek bereziki euren burua aurlo hauetan lanean irudikatzeko aukera gehiago izan ditzaten. Adin guztietako jendeak izango du parte hartzeko aukera. Izan ere, familientzako, nerabeentzako, eskolentzako, 55 urtetik gorako emakumeentzako eta publiko orokorrarentzako jarduerak antolatu baitituzte. Eskainiko dituzten ekintzen artean daude besteak beste, esperimentu tailerrak, jokoak, antzeslanak, mahainguruak, erakusketak eta filmen proiekzioak. Horietan parte hartzeko izen emateko epea zabaldu dute dagoeneko proiektuaren webatarian. Horrez gain, emakume zientzialariak ikusarazteko helburu horri lotuta, proba pilotu gisa ekimen bat jarriko dute martxan. Donostiako saltoki batzuen erakusleioetan emakume zientzialari batzuk komenduko dituzte. Aurtengoan gainera, 6 erakunde berrik egingo dute bat egitasmoarekin, eta guztira 17 euskal erakunderen babesa jasoko du aurtengo programak. Eta albistegiko berriekin bukatzeko kiroletan, Bilbotik abiatuko da 2023ko uztailaren batean txirrindulari lastarketa ezagunena Frantziako Turra 3 egunez euskal lurraldeetan gaindi ibiltzeko. Antolatzaileek urtarrilaren 26 honetan eman dituzte xehetasunak Gasteizen eta uste zenaren kontra, 3. etaparen Lapurdiko satia ez dute ezagutarazi hortxe, horren gaineko informazioa eta bueltan elkarrizketari irekiko diogu tartea. Orain arte. 2023ko Frantziako Turra Euskal Herritik abiatuko da uztailaren batean eta 3 etapa egingo ditu Euskal Errepideetatik. Asteazken honetan urtarrilaren 26an Turraren 110. edizioaren lehen 3 etapei buruzko xehetasunak eman dituzte, Gasteizen egin den aurkezpen ekitaldian. Bilbotik abiatuko da uztailaren batean eta Bizkaiko hiriburuak hartuko du lehenengo etaparen amaiera ere. 2. eguneko ibilbidea Gasteizen hasi eta Donostian bukatuko da, eta 3. Amorebieta Etxanon hasi eta Euskal Kostaldea zeharkatuz Irundik iparraldera igaroko da. Gasteizko Europa jauregia eszenatoki hartuta bertan izan dira Inigo Urkullu lehendakaria, Christian Prudhomme Frantziako Turreko zuzendaria, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldun nagusiak, Bilbo, Gasteiz eta Donostiako alkateak eta beste agintari eta txirrindularitzaren munduko hainbat ordezkari.
Horien artean, eszenatoki gainera igo ziren lehen gonbidatuak Txomin Perurena, Joseba Beloki eta Agurtzana Elorriaga txirrindulariak izan ziren. Azken hau izan zen Europa jauregian egon zen emakumezkoen txirrindularitzaren ordezkaritza bakarra. Egun berezia izan da batez ere txirrindulari profesionalentzat. Pozik agertu dira hoien artean Mikel Landa eta Jon Izagirre eta biek ala biek etapa gogorrak izango direla uste dute. Súper contento, ¿no? De poder disfrutarlo como txirrindulari y de empezar un tour en casa. Son etapas, digamos, fáciles, ¿no? Para ser Euskadi, pero al mismo tiempo, pues para un inicio de una grande, son etapas duritas y bueno, pues para los de casa será una ventaja. Pues sí, no esperaba quizá que la primera ya fuese tan dura y exigente, pero así es, ¿no? Quizá es un poco la tónica de las etapas de País Vasco, ¿no? Con muchos sube y bajas, no tenemos grandes puertos aquí, pero sí que son recorridos un poco ratoneros, siempre se dice y siempre es así que el Tour siempre lleva una gran tensión y bueno, las primeras etapas sobre todo todos queremos ir delante y librar las caídas y yo creo que será un día espectacular para ver. Alde ekonomikoaren arira, Euskal Erakundeek 12 milioi euro ordainduko dituzte 2023ko Turraren irteeragatik. Kopuru deigarria da kontuan hartzen badugu azken urteetan hainbat talde eta lasterketa desagertu direla laguntza ekonomikorik ez izateagatik. Hoien artean, gizonen egutegian, Zornotza, Urkiola eta Laudioko lasterketak daude eta emakumeen hitzorduetan emakumeen bira. Turrak Euskal Herritik izan zuen aurreko irteera Donostian izan zen 1982an Miguel Indurainen garaipenaren ostean. Hortik aurrera, EAJak gobernatutako erakundek Euskaltel Euskadiren aldeko apustua egin eta urtean 3 milioi euroko ekarpena egin zioten taldeari. 2013an ordea Euskal Selekzio baterako hutsunea betetzen zuen talde bakarrari laguntza ekonomikoa emateari utzi zioten. Ondorioz, talde laranja desagertu zen eta ordutik itzuliaren eta datorren urteko Turraren etapak hartzeko bideratu dute dirua. Bitartean, Euskadi Fundazioa, Euskadi Murias eta beste Euskal Txirrindularitza proba batzuk ere desagertu dira. Euskaltel Euskadi talde berriak gainera ez du datorren urtean Turrean parte hartzea ahalbidetuko dion diru laguntza publikorik jasotzen. Ekitaldian parte hartu zuten EAJako ordezkariek diru publikoa jarri dute 4 kasuetan alderdi horretako alkateak dituzten irteeretarako eta iritsieretarako. Aurreko astean monopolia estreinatu zuten Bizkaiko uraren kudeaketa kontrolatzeko trama jorratzen duen lehen kazetaritza dokumentala. Ricardo Gamaza kazetariak zuzenduta, Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoak uraren monopolioa sortzeko enpresa pribatuekin egindako eragiketen nondik norakoak kritikatzen ditu eta izan ere horren inguruan aritzeko gurekin dugu gaurkoan ere pantaiaren beste alboan Alex Marañon, Bizkaiko Ur Publikoaren izenean. Gabon, Alex? Gabon, bai, eskerrik asko gonbiteagatik. Zuri gurekin egoteagatik, esan bezala Ur Patzuergoak enpresa pribatuekin egindako eragiketak salatzen dituzue dokumental horretan. Zein da horren inguruko errealitatea momentu honetan? Bueno, Ricardo Gamaza oso kazetari ezaguna da, batez ere ingurumen gaietan eta oso aritua eta hainbat dokumental egin izan ditu. Eta azken aldian ari da batez ere uraren privatizaziorako estatu espainolean ematen ari diren mugimendu ezberdinak aztertzen eta dokumental batzuen bidez hori azaleratzen eta sozializatzen, ez? Eta orduan, dokumental honetan tokatu zaigu Bizkaiari, bai? Bizkaian ere, Ur Publikoa plataforma 2019an sortu genuen, batez ere, eskatuta geundelako, gure herrialde honetan, Bizkaian, ura kudeatzen ari zen eragatik edo norabideagatik batez ere, ez? Eta, dokumental honetan, monopolia den dokumental honetan, besteak beste plataformaren izenean ere parte hartzen dugu, hau da, elkarrizketa ere egiten digu, eta bideo horretan islatzen da,
nola, Bizkaian ere, uraren inguruan ere, badaudela nolabait urarekin, negozioa egiteko saiakera, naiz eta erakunde publikoen aldetik ustez egiten diren, Eta hortara, dokumental hau horretan sakontzen du eta gainera baita ere herri ezberdinetako errealitateak eta ingurumen aldetik ere uraren kudeaketa Bizkaian ere aztertzen du era sakonean, hortaz oso dokumental interesgarria da. Zuk esan bezala, Bizkaiko Ur Publikoaren plataformaren izenean etorri zara gaur gurekin tarte hau konpartitzera edo. Zertan datza zuen lana? Bueno, batez ere Ur Publikoaren plataforma osatzen dugu hainbat eta hainbat eragile, hau da, Bizkaia mailan dauden sindikatu guztiak, bai? Errealitate eta sentsibilitate ezberdinetakoak, kontsumitzaileen elkarteak, talde ekologistak eta bestelako irabazi asmorik gabeko elkarte batzuk. Azkenean arazoa edo behintzat mahai gainean jarri nahi dugun erronka da, bestelako ur kudeaketa bat bideratu behar dela Bizkaian, esparru guztietan, Gaur egun, arazo nahiko larria dugu Bizkaian, ura oinarrizko eskubidea denean, guztion zerbitzura egon behar du, eta hortaz eskuragarritasun hori egon behar du, Baina argi eta garbi ingurumenaren aldetik kudeaketa iraunkor bat sustatu behar da, Eta horregatik, gogoratu behar dugu Bizkaian, eraten dugun ura, ez dela Bizkaikoa, gehien bat. Uraren 80% Bizkaian eraten duguna, batez ere Zadorratik, Arabatik dator, eta Orduntetik, Burgosetik dator. Hortaz, hori da lehenengo kezka, hau da, zer gertatzen da gure ur baliabideekin, herrietako ur baliabideekin, eta nolabait hori, nola probestu eta ingurumen aldetik, nola egin iraunkorrago, jasangarriago uraren kudeaketa hori, ez dena logikoa da, dependentzia hori izatea. Hau da, Bizkaiak Arabako urekiko eta Burgoseko urekiko duen dependentzia hori ez da normala, hori ageri da, Eta aparte, baita ere ikusten dugu, azken aldian ere, kudeaketa aldetik nolabait privatizaziorako mugimendu batzuk ematen ari dira, Nolabait gero eta azpikontratazio gehiago daude uraren zerbitzuetan, kontuetan izan behar dugu ura azpiegituretan milioi asko inbertitzen direla, Bizkaiko Foru Aldundiak Bilbo Bizkai Ur Partzuergoari 380 milioi euro eman dizkio azkenengo urteetan inbertsio guztiak egiteko, eta hortaz, diru horren kontrola eta kudeaketa nolabait oso importantea da, Eta nolabait ikusten ari gara ere, azken aldian ere, herri batzuk, arazo problematiko batzu dituztela urarekin, azken aldian agertu izan direnak, Garrantza kasu, uraren problema handi bat dauka, saneamendurako azpiegiturak eta hornidurako azpiegiturak behar ditu, baina jartzen zaizkien baldintzak ezinezkoak ditu betetzeko, eta orduan, Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik, diru iturri hori eten dute, eta Garrantzak gaur egun bizi du problematika oso handi bat urarekiko, Eta azken aldian ere ikusi dugu ere, nola ondo funtzionatzen zuen eskualde mailako partzuergo bat, non bertako ura kudeatzen zuten era publiko eta bertako langileriarekin, nola Bizkaiko Foru Aldundiaren ekimenaren aldetik, Bustaldeko Ur Partzuergoa, Bilbo Bizkai Ur Partzuergoaren baitan integratu arazi eginda, Hau da, azkenean, ikusten dugu nolabait, guztia dena Bilbo Bizkai Ur Partzuergoaren kontrolpean egon nahi dela, baina kontan izan da ere, Bilbo Bizkai Ur Partzuergoak ere garatzen duen kudeaketa, hori ez dela oso gardena, azkenean kontrol publikoa ez delako behar bestekoa, Eta hori da apur bat, nagusiki uste duguna aldatu behar dela, eta horregatik ere, dokumental honen bidez, hori uste dugu ere, eztabaida hori Bizkaian, hau da, uraren eztabaidaren Bizkaian, zabaltzaren beharra ezinbestekoa dela,
Bai, orain Alex Bilbao Bizkaia Patzuergoa aipatu egin duzula, naiz eta horrek titulartasun publikoko erakundea izan, enpresa pribatu gisa jokatzen du, eta negozio berri honetan, ura negozio bat bihurtu dalako, hainbat bazkiderekin egiten du lan. Nolakoa izan da orain informazio hori edo afera hau azaleratu egin dozuela, nolakoa da hauen jarrera, honen aurrean? Bueno, uste dut, ustez, edozein erakunde publikori, eskatu behar zaiona da, lehenik eta binda gardentasuna. Bai? Gardentasuna, egunerokotasunean egiten duen lanean, gardentasunean eguneroko egiten dituen, edo gastatzen duen dirutan, eta gardentasuna batez ere, delako erakunde publiko bat gogoratu behar dugu, Bilbao Bizkaia Partzuergoak osatzen dutela herriek. Uraren kudeaketaren eskumena herriena baita, ez? Gertatzen dena da, partzuergori lagatu egiten zaio, baina azkenean, hortik aurrera, kudeaketa, kasi enpresa pribatu bat balitz moduan bideratzen da. Hau da, oso gune txikietan edo itxietan hartzen dira erabakiak, urteko asanbladak bat edo bi egiten dira, non herri guztia dauden, eta hortik aurrera oso talde txikitan bideratzen da dena, ez? Eta kontrol publikoa, azkenean, norabi horretan, galtzen da, ez? Eta ikusi ditugu gainera mugimenduak, ez? Adibidez, Bilbao Bizkaia Partzuergoa dago integratua, enpresa pribatuak eta bestelako partzuergo pribatuak osatzen duten estatu mailako elkarte batean, ez? Eta aldiz, ez dago erakunde publikoek osatzen duten elkarte publiko batean, ez? Hau da, dago Akziona, Akuarbe eta apur bat uramren negozioan, ez? Azkenean, uraekin negozioa egiten duten enpresa handi guzti horiekin. Eta orduan, hemen eskatu behar zaiona da, erakunde publiko bat denean, gardentasuna ezinbesteko. Eta nolabait ere eskatzen dugu parte hartze publikoa ere sustatzearena. Ez bakarrik herriena, ez? Baita ere, hau da, herriek azkenean, ez? Haien eskumena baita, ez? Eta haien ura, ez? Haien herrietako uraren kudeaketa sistema, ez? Partzuergoaren bidez egiten da. Baina zergatik ez? Eta ura izanik, ez? Oinarrizko baliabide bat, ez? Bizitzeko ezinbestekoa den baliabide bat, zergatik ez? Gizartearen bestelako eragileak ere parte hartzea, ez? Kudeaketa horretan. Eta horretarako adibidea daude beste partzuergo batzuetan, ez? Hau da, unibertsitateko jendea, unibertsitateko taldeak, ingurumen arloko taldeak, kontsumitzaileen elkarteak, auzo elkarteak, eta bar, ez? Hau da, zergatik ez, eragile horiek ez parte hartu, ez? Egunerokotasun batean uraren kudeaketan, ez? Kontutan izan behar dugu gainera ere, eragin zuzena dauka hori, hau da, azkenean, ez, argiarekin ikusi dugun moduan, urarekin ere tarifak asko igo dira, azkenengo urteetan 20% igo dira uraren inguruko tarifa, gertatzen da, klaro, argiarekin alderatuta, ez dela inbeste, ez? Baina igoera hori, ez, ematen ari da, ez? Eta uste dugu ere, gizartearen aldetik eta jendartearen aldetik, desinformazio bat dago, ez? Hau da, fakturaren inguruan, zer den ordaintzen denaren inguruan, eta nolabait ere, aurrezte politiken inguruan. Alegia, beharrezkoa dela, herritarren parte hartzea sustatzearena, egunerokotasun batean, Bilbao Bizkaia Partzuergoan, dituen organo guztietan, ez? Bai, eta Alex, amaitzeko etorkizunera begira, ikerketa publiko egin eta behingoz eztabaidan mahai gainean jarri ondoren dokumental honen bidez, zein izango da edo izan beharko litzateke urrengo urratza? Urrengo urratza izango litzateke Partzuergoaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren jarrera nola edo hala aldatzea, ez? Eta nolabait kudeaketan, egiten duten kudeaketan, benetan kudeaketa hori gardena eta publikoa izatearena bermatzearena, ez? Norabide horretan, ez? Datu bat, kuriosoa izan da,
dokumentalean parte hartzen dute, esan dugu, plataformatik parte hartu dute ere unibertsitateko irakasleek, kontsumitzaileen elkarteek, sindikatuek ere parte hartu dute, biologoek ere parte hartu dute, baina kasualidadez, bai, Ricardo Bera partzuergora joan zenean, elkarrizketa eske, eta bertan ere dokumental horretan Bilbo Bizkaia Ur partzuergoan iritzia ere jasotzeko, antza partzuergoak eseskoa eman ziren, zuela nahi bertan eselango elkarrizketarik egin eta dokumental horretan agertu, Orduan, esaten dugu nagu da, benetan oinarrizko baliabide bat izan da. Udalen kompetentzia eskumen bat izan da, eta azkenean herritarrongan duen eragina ikusita, ezinbestekoa ikusten dugu, kudeaketa era hau errotik aldatzea. Eta benetan, gardenak izatearena, Hau da, ura izenez eta izatez gardena behar du izan, eta kudeaketa ere norabide horretan egon behar du. Zentzu horretan, ora agertzen diren irudietan momentu honetan agertzen da Karrantzako alkatea, bera ere agertzen da, eta, ezin duguna onartu da, herrietan, egotearena horrelako arazoak urarekin, Eta herri batzuei finantzazio eman azpiegiturak egiteko, eta aldiz beste batzuei finantzaziorik ez ematearena, zigortzearena, Karrantza moduan, bestelako kolore politiko bateko talde bat dagoelako udalean. Hori gainditu behar da. Hori ezinezkoa da, gertatzen da gaur egungo Bizkaian, baina zoritxarrez gertatzen da, eta zerekin, eta oinarrizkoa den urarekin. Hortaz, asko dago aldatzeko, eta espero dugu, honek eztabaida zabaltzarena Bizkaian, eta nolabait eragitea ere, bai partzuergoan eta baita Foru Aldundian ere, beste motatako uraren kudeaketa bat sustatzeko eta bultzatzeko, Hori da espero duguna, behintzat. Besterik gabe, Alex, mila esker gurekin darte hau izateagatik. Mila esker zuei eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko, agur. Agur. Eta zuek ez mugitu, jarraian sorazaldiari irekiko diogu tartea, baina bitartean hortxe duzue Maite Aizpurua aktoreari ekindako elkarrizketatzoa goza ezazue eta orain arte. Maite Aizpurua da saltzera geldiezin bat, kuriosidade handia dakana, gauza askotan, eta, asmoikoki gabe edo, bizitzak eraman duna azkenean, antzerkegintzan bitartez, erlazionatzea, intereseko gaiak ikertzea. Resistentzia arazo fisikoa da, sortzen hasi izan arte dramatikoko karrera bukaeran, karrera bukaerako lana iteko ikerketa bat inbertzan lako, eta hori bukatu nun, eta gero jarraitu nun sormen lanakin beste urte terdiz edo lako bat, beste testu inguru batean, egoitzak, bide laguntza artistiko batekin, beste profesional batzukin lanian, eta orduan, han ezautu nun korrika makina, baina gero gaur egun antzeslanan dan gaia eta gaur egun estena gainean erakusten dana geroa sortutako lana da. Noiz hasten da promesa bat materia bihurtzen. Noiz bihurtzen da arazo fisiko batian. Zenbat entrenatu behar da, gezur bat egi bihurtzeko. Ez makurtu kolpian gauzak jasotzeko. Ez. Eskerreko hankan gainean bakarrik ez. Ez. Saltoik ez. Ez. Lurreaino ez. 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 Ez.
Antzeslanan ematen da topaketa bat aktore erren bat eta korrika makina baten artean, eta hor bilen artean sortzen da nolabaiteko promesa bat, ezta? Norbaitek egingo du makina horretan korrika, modu funtzional batean, gorputz atletiko argal batekin, gaitasun normatibo batzukin, edo behintzat hori lortzeko desirakin. Eta, topaketa honetaz balioteuz nahiko ironikoa dela, erren bat korrika makina baten aurrean paratziaia. Ez gaitua izendatua izan da gorputz edo pertsona baten, hau da, kasu honetan neu, inguruko ikuspegi desberdinak edo jorratzen di antzeslanean. Hausnarketako tartea ematen du, eta, ni saiatu naiz lantzen, edo behintzat deskubritu dut, ez da nire hasierako asmoa, baina leku bat hitz egiteko pixka bat ambiguidadetik, hau da, erren bezala nik urte asko ezin izan ditut korrika egin, eta antzeslana sortzen da momentu batean nun bai korrika aldetenin, hau da, gaitasun normatibo batzuk aldituten eskuratu. Orduan, transizio horretan, hau da, biktima edo diskriminazioan posiziotik baino, gehiago gezurra egia, gai ez gai, hori zalantzan jartzen duen lekutik. Azkenean proiektu pertsonala da, baina aurreateatzea ni oso sorte duna sentitzen naiz. Pilo bat jende eukidete lagundu ditena. Baita ere, antzerki mota ez narratibo bat izatean eta sortzaile berriak izatekoan bai, egia esango dizut, pilo bat ate itxita topatzen ditugula. Ojala, irekitzen juten badea pixkanaka, hori ere errealitate bada, oso zaila dela atiak irekitzea. Baina, antzerki edo arte esztenikotako inguruko lanean daun jendean aldetik, kriston laguntza. Eta hori, eske bestela ezin da, bakarrik ezin da, orduan. Asko jasotzezu, eta gero publikoan aldetik ere bai, baita ere, berezia da, no? Gabon berriro bagaude gaurko solazaldian, gaur Karmelorekin, ondotorri. Eskerrik asko. Eta Eneko Andorrekin, ondotorri bebai. Eta lehenengo gaia jorratuko dugu segidan. Orain bi aste, ohartarazi zuen foro sozial iraunkorrak, Espainiako estatuko hainbat taldek eragindako biktimek diskriminazioa jasaten zutela eta hori gainditze aldera, biktima horien artean argitu gabe dauden kasuak agenda politikoan sartzea eskatu egin du foro sozialak uste du, hain zuzen, oraindik urrun dagoela biktimekiko bereizkeria gainditzea. Entzun ditzagun garraian Agus Hernanden hitzak. Ez da soilik instituzioen aldetik duten jarrera edo alderdi politikoa duten jarrera, baiz eta gizartean bertan, nik uste dut, denon subkontzientean, galdetzen, hitz egiten dugunean biktimetaz, beti segituan pentsatzen dugu etako biktimetaz, eta estatua edo torturaren biktimetaz. Uste dugu hori, da ideia bat, xirimiri bat bezala, busti duela dena, eta horregatik guk uste dugu ailegatu dela, 2020 basaren urtean bukatu genuen ongi etorrien gaiarekin bideratzen, eta aurten gure foroaren ustez, justo estatuko biktimen diskriminazioari aurre egiteko unea garrantzitsu bat dela. Agerikoa da biktima guztiek ez dutela tratamendu bera jasotzen, ezta? Datuak ikustearekin nahikoa da? Bai, baina hori lotuta dago nik uste estatutik eta estatuaren inguruan antolatzen diren, estatu espainiarraren inguruan antolatzen diren instituzioetatik
nagusitu den doktrinaren ondorio bada, ez da. Doktrina horrek izan ditu bi etapa, nik esango nuke. Lehenengoa izan zen transizioa deituaren hasieran markatu zen, amnistia legea deituarekin markatu zen irakurketa bat, eta zen frankismo garaiko guztia ezabatori gelditzen zen. Horre balio izan zuen batez ere frankismoko agintariak eta zuritzeko, Martin Villa da adibiderik ezagunetariko bat, Fraga beste bat. Eta beraz, hemendik aurrera, demokrazian bizi gara, eta dana modu demokratikoan egin behar da. Berzio hori apurtzen ari da. Nik uste dut, kasu nabarmenenak Gasteizko eta Iruñako krimenak kasu eta Argentinan bertan ireki zen kereiarekin, ikusi da, eta gero hemen egindako lana ere, ikusi da traje horregia ez duela balio. Baina, transizioa aurrera joan ala, beste doktrina ofizial bat egin da, eta horrek zabaltze handia izan du, eta horrendik badu, eta da demokrata violento ekuazio hori nola aplikatu den, eta hortik ondorioztatu den terrorismoa, da terrorismoaren biktimak irakurketa hori, eta hori da nik uste bigarren trajea egin izan zaiona doktrina horri inguru ofizialetatik. Eta bigarren traje hori nik uste ari dala orain ere lehertzen, apurtzen, danabarmentzen inposatutako irakurketa ofizial bat dela. Hala ere, kapitulu batzuk nahiko adierazgarria daude, esate baterako agertu den revisionismoa Jaurlaritzaren inguruan azken aldean, gogoratuko duzue, egin dituen deklarazioak zuritu nahian, ez da frankismoa oraingoa, baina baita frankismo garaia ere, ez da poliziari eta guardia zibilari emandako tratuaren inguruan, da revisionismo ikaragarri bat ordan. Bueno, hor daude sustraiak, eta sustrai horiek aztertu behar dira jakiteko non kokatzen den debate hau, ez da. Bai, elebetetik, niri Espainian edo Espainian estatutik datorren aitortza momentu honetan ez nagoen beste kezkatzen, arduratzen hobeto esan da, ze Carmelok esan duen bezana edo Azurmendik esaten zuena, violentoak demokratak binomio horretan oraindik daude sartuta, eta hortik ez dugu zer lortuko edo ez da ezera aterako, baina bai kezka, norabaiteko kezka bat sentitzen dute, gehien bat Eusko Jaurlaritzaren tratamendutik. Ze alde batetik, bai, mondira pausu lotxati batzuk, aitorpenekin, torturaren aitorpenak ere informe desberdinetan, baina gero dauz, beste atzera pausu batzuk, Carmelok aipatu du, pasan egunen aurkeztutako zera txostenaren arira, ez dira bakareko Guardia Zibila Polizia Nazionala Ertzaintza, baizik eta ere frankismo garaiko aitortzak edo nolabaiteko errekonozimendu bat ematen da. Mitu indala gutxi, Antxo Maiak iparraldeko ikerlari batek atara du bere tesia frantzesez daun momentuz, baina uste dut euskaratu eta gaztelaniaz ere ataratzeko saiakerak egongo direla, justizia transizionalaren inguruan hitz egiten. Eta hor, Eusko Jaurlaritzaren analizi bat egiten du eta alde batetik aipatzen da, eta oso importante dibitzen zait. Eusko Jaurlaritzak dekon muga legalak, Eusko Jaurlaritzak ezin ditu egin nahi dituen aitorpen guztiak, hori bestelako biktimen legearekin ikusi genuen, hori arlo legalean. Baita ere, arlo simbolikoan, zen nolako kontraesanak ematen diren, eta Eusko Jaurlaritzak jorratzen duen diskurtzuan. Eta horre dago adibidez, egitea biktimen diskurtso bat, aipatzen, bakarrik etak eragindako biktimak, bueno, ez bakarrik, eta militarrak, politiko-militarrak, komandos autonomos, eta bar, baina violentos hoien diskurtsoa, baina biktima bezala ere hartzen, adibidez, militun manzanaz bat. Eta, klaro, horren aurrean, horiek baldin badira biktimak nola egiten da torturatuen inguruan, galen inguruan, Santi Bruarri lehenengo gomenaldia parlamentuan, orain dela urte batzuk egin zitzaion. Bilboko udalean, bardina. Zer nolako garapena izan aldu honek, batetik legalki mugatuak badaude eta bestetik simbolikoki ere ez badira aurrera pausoak emoten. Bai, nik uste dut, hortxe, irakurketa horretan bat gatozela uste dut, hortxe dago punturik nik esango nuke adierazgarriena, hau da,
revisionismoa edo bestela esan da, estatuaren violentziaren justifikazioa eraman izan dute kasu honetan, eta kuriosoa da txosten hori non sortu den, Arrupe Fundazioan sortu da, hau da jesuitek egin dute, Deustuko Unibertsitatean, Arrupe Fundazioan, eta gero Jaurlaritzak bere egin du, bai kontseilare batek, eta gero Jaurlaritzak oroar bere egin du txosten hori, eta claro, hor, violentzia legitimatu egiten da baldin eta estatuaren bada, baina ez bakarrik transizioaren ondoren, frankismoan bertan. Ze esaten da, polizia eta Guardia Zibila hemen, de facto, maltratatuak izan ziren, da bar, aztertu gabe, zer den frankismoa, da nola erabiltzen dituen hain justu ere, polizia eta Guardia Zibilak, errepresio, batzutan gainera, errepresio kriminala burutzeko, ez da, klar. Horrek zer dauka, revisionismoa ditu du nik lehen, eta uste dut egokia dala konzeptua, zera revisionismo historiko bada. Nazismoarekin egiten zen parekoa izan daitekena, klar, galdera da, Urkulluk printzipio nagusitzat aldarrikatu nahi duena eta apura revisionismo honen sustraian dagoena hiltzea txarto dago eta tal, dalako printzipio generikoak planteatu nahi direnean dana zuritzeko, batez ere estatuaren violentzia zuritzeko, galdera da, bueno, non gelditzen da orduan adibidez Jose Antonio Agirre lehendakariaren praktika, eta bere gobernuarena, ez da, hain justu ere frankismoaren kontra armada bat improvisatu eta borrokatu zirenean tiroka, noski nola egingo zuten, ez da? Estatu kolpeta frankismoaren kontra, ez da? Non gelditzen da hori? Non gelditzen da frankismoaren karakterizazioa? Nazismoarekin lotura nabariak dituena. Eta beraz, frankismoaren kontra ari direnak zer dira? Beti eta danak hiltzaile dira eta Guardia Zibila da poliziak biktimak, esan edut eskema horiek, revisionistak bihurritu eta distorsionatu egiten dute irakurketa historiko zientifiko bat. Zorionez, azken aldian Euskal Herrian, historia zientzia bezala erabilizta ez, tresna ideologiko politiko bezala, adibide hauetan ikusi dugun lez, zientzia bezala erabiliz aurrea poso importanteak egin dira. Eta nik uste dut hor, dudari gabe, Arantzadi elkarteak, Pako Etxeberriak egin dituzten lan konkretua, zientifikoa, gainera interdisciplinarioak, Iñaki Gaina batek, ez da, Egiari Zor Fundazioan, edo Xavier Irujo historialariak, adibide batzuk emateagatik, edo orain Ingo Niebel, ari da, bera Gernikarrat alemana da, dakizuen ez, kolonian bizi da, baina Gernikan ere badu lotura bat, eta etortzen da Gernikatik, eta ari da justu Jose Antonio Agirreren ibilbidea aztertzen. Eta, klaro, horrek ez du kuadratzen, ez du inola ere kuadratzen Jaurlaritzak orain eta jesuitetatik, fundazio hauetatik, datorren errevisionismo historiko sinploia egiteko alegin horrekin. Eta azken finean estatuaren justifikazioa, estatu espainiarraren justifikazioa egiteko hildo horrekin ez du kuadratzen. Baina Eusko Jaurlaritzaren memoria politika honek guztiz kontraesankorra izaten ari da. Adibide horrena da torturatuekin gertatu dana. Aipatzen dira torturatu kopuru bat, Estambuleko protokola aplikatuta, zenbaketa bat, eta maigainan jartzen da, ertzaintzak ez dakitzen bat pertsona torturatu zituela. Gero hori, eta hori Eusko Jaurlaritzak finantzatutako ikerketa batean. Eta gero agertzen da gure lehendakaria parlamentuan esaten ez daude kondenak. Hau da, alde batetik aitortza simboliko bat egin dau, esan ez torturatuak egon dira, eta hori oso ondo dago gure bezalako sistema baten aurrako aitortzak beharrezkoak dira, baina gero agertzen zara horren impunitateaz hitz egiten modu positibo baten inguruan. Hori, argita garbi. Baina gero ere, bigarren plano baten, igual nik ulertu aldot politikoki guztia nahaztea, hainbat perspektibatatik zeia dela. Baina gero, etolten da, Gal, Batallón Vasco Español, inkontrolados direlako, horien inguruko beste aitortza bat, oso mugatua, ze ganera gogoratu behar dugu oso mugatua dela kompetentzien aldetik, eta jarraian, balantzan beste, ez dakit, horreka bat jartzearen, poliziei aitortza da. Kontrapesu joko horretan, politika memorialista superkontrasankorra garatzen ari da. Eta horrek nahaztutan naukase Eusko Jaurlaritzatik dator, berez, guztia.
nahazmen hausko jarraritzatik dator. Bai, da ez bakarri, begira, nik uste hor ikutu duzula puntu bat oso interesgarria, gakoak programan gaudenez, gako bat esango nuke. Eta da injustu reduzionismoa. Hau da, azken aldian, estatuko botere diferentetatik, eta biztan da Urkulluren jaurlaritza hor kokatu dala, egiten da reduzionismo bat ere. Lehen esan du revisionismo historiko bat, baina horren reduzionismo bat. Hau da, errealitate politikoa ere, murrizten da justizia administrazio ofizialera. Hau da, ikusten da bakarrik justizia administrazioaren begitatik. Guztio dakigu tortura izugarriak egon zirela, heriotza provokatuz ere, guztio dakigu hori, eta milaka eta jaurlaritzako aginduz egindako ikerketa objektibo horiek frogatzen dute hori. Baina badator gero Urkullu esaten du ez dago sententziarik. Hau da, errealitatea ezin da murriztu sententzia batera, are gutxiago justizia aparatu alako baten aurrean, Espainiar justizia aparatuaren aurrean. Da gaur hain justu ikusi dut honen beste adibide bat. Horregatik esan dizut, ez da bakarrik hemen gertatzen begira, Katalunian. Gaur arratzaldeko albistea da, ni behintzat gaur ezagutu dut, Kataluniako auzitegi gorenak behartu egindu Colau, Martin Villari domina bat itzultzera. Ze Colauk eta Barcelonako parkatu udalak, orain gutxi kendu zioten Martin Villari nabarmen hiltzaile bat kriminal bat dalako, eta erantzunkizun genozida bat daukalako. Berak orain arte esaten zuen, bueno, baina amnistia legeak babesten hau, berriro ere tribunalak dana justifikatzeko. Baina eski orain, etorri da, Kataluniako tribunal gorenak, hau da, estatu honetako justizia sistemaren barruan kokatzen denak, da esan dio ez itzuli domina, ze ez daukazu elementu nahikorik domina kentzeko. Martin Villari! Hau da, ez dute usten ebaitzen, Martin Villa da, bestea beste, gogoratu behar da, memoria guzti zuntzitzeko ministro zela, 78an, polizia eta guardia zibilen dokumento guztia frankismo erre egin zituena. Berak agindu zuen boletinean erretzea, zuntzitzea dana, probarik egon ez egin, da orain dino ez dago probarik, da gainera amnistia legea. Bueno, orain badator Katalunian, 2022 honetan, tribunal bat gaur, eta esaten du itzuli Martin Villari domina. Gauzak horrela nola bermatu daiteke justizia eta reparazioa? Claro, alde batetik, nik uste dut EAen bereziki, baina Euskal Herria bere osotasunean, badagoela aitortza sozial bat galeko, batallon basko espainoleko eta abarreko biktimen aurrean. Ez decir, jendeak badaki zer den gal, zer dan batallon basko espainol, edo gitzen zer suposatzen zuen, eta zeintzuk diren gutxi gara bera biktimak, edo biktimak egon badaudela. Hori, arlo sozialean. Falta da instituzioetatik, aitortza hori zilegi eta legala egitea. Claro, ezin dugu garratu legeak Euskal Autonomia Erkidegotik, ez Nafarroatik. Bueno, igual zeu zer egin beharko da estatu mailan, baina, claro, nor dago prest estatu mailan. Eta gogoratu behar dugu zer gertatu zen Pablo Iglesias berak aipatu zuenean Laikes de los Gal, kongresuan. Lehendakari edo presidente ordea izan baino lehen, zer gertatu zen. Vox Populi da, mundu guztiak daki zer egon zen, baina horren aitortza ofiziala momenturen baten heldu beharko da. 2022 emoten du oraindik goiz dala, baina eske helduko da. Zein formatan eta zein formatuan, segurenik ez dakigu, baina soziala denari instituzioetatik ere erantzun behar zaio momenturen baten. Claro, baina hor zuk beste gako bat planteatu duzu oso interesgarria, eta da, diozu, bueno, estatuan ere egin beharko da zeu zer, estatu espainiarrean. Claro, zein da estatu espainiarrean memoriaren gai honek eraman duen bide nagusia, grosso modo esan da, lehen aipatu dugu, 77an, hau da, Franco hilda 2 urtetara amnistia legea, hau da, tabla arrasa, ez da hemen ezer ardurarik erantzulerik ez dago, egindako krimen guztienak bai estatu golpean da gero frankismoa, ez dago, tabla rasa, bale. Baina gero, urtea pasatzen dira, ze gertatzen da, hemen ez, baina nazioartean, bai Amnistia Internacional, Human Rights Watch, eta gero nazio batuen erakundea, berak 2012an, ofizialki 2012an,
pasadira urteak, baina ofizialki egiten dio eskari bat Estatu Espainiarrari, eta da bertan bera usteko amnistia legea, zeren ezin dira preskribatu krimen horiek, frankismokoak, eta ordan, beraz, Martin Villa eta beste asko, epaituak izan behar dira, nazioarteko zuzenbidearen arabera, hori zuzenbidea da, eta Estatu Espainiarra sinatu du zuzenbide hori, hau da, obligatua dago, baina esaten dute ezetz. 2018an berriro, Madrileko Kongresuan, beste Podemos eta bertoko hemengo alderdi politikoak, Kataluniakoak eta bar, planteatzen dute berriro ere nazioarteak eskatu duen bezala amnistia legea bertan bera ustea. Da kontuz hor, elkartzen dira PP, Vox eta PSOE horren kontra egiteko. 2018an, PSOE bera ere bai kontra egiteko. Bueno, segertatzen da, Podemos gobernuan sartzen da, eta Podemosen eragine seguruenik berriro ere igazko azaroan, hau da, duela hilabete gutxi, planteatzen da, berriro kongresoan, PSOE eta UPek emendakin bat eginda, bueno, memoria legea eta amnistia legea ez da bertan bera utziko, baina, bai, emendakin bat egin eta nazioarteko gizeskubideen legeriaren arabera jokatu behar da, hau da, halako jentea epaitu egin behar da. Segertatzen da, egundoko eskandaloa montatzen da. Baina ja kasu honetan ez bakarrik PSOEren ingurutatik edo PP eta Voxen ingurutatik, estatu mailako intelektual progresistatzat daudenak tartean Juan Luis Cebrian esate baterako agertzen dira publikoki horren kontra. Esan ez, ezin da ikutu, ze hori ikutzen bada estatu guztia dantzan jartzen da. Atara kontuak. Hori da estatu espainola da orduan. Horrek eramaten gaitu fondoko debatera gaur egun ere zabali dagoena. Estatu Espainiar hori benetan demokraziaruntz alda daiteken zerbait da, edo ez? Hor dago, ez da? Hor dago kontua. Baina hori da ibilbidea, hori da egin den bidea, orain arte. Da hor dago geldi. Gogorarazte arren, orain dara ja pare bat urte, 3 urte, Felipe González berak, ez, 3 urte baino gehiago, pandemia garaiarekin nahazten ditugu, hori da, baina ja, 5 urte bat izango dira, Felipe González berak hitz egiten Alderdi Sozialistaren emaitz elektoralen inguruan Euskadin, esaten zuen, gure garaian, edo nire garaian, esaten zuen Felipe Gonzálezek, datu hobeagoak edo bozka gehiago atatzen nituen, eta egeitu zuen, incluso habiendo hecho lo que hicimos. Eta inork ezion galdetu ezebez. Ze normalean horrelako gauza bat botatzen dozunean, ezkean nahi goratzen dut, laserren, kasetariak galdetuko zion, eta garatu hori, baina esan egon kontra galderarik, eta hori pasatu zen Espainian, ezer bezala. Euskal Herria bai egon ziren aboz batzuk, baina hori esan komentatu Espainian. Hori alde batetik impunitate sentsazioa... Da esan behar da, publikoki. Hori da, ze impunitate sentsazioa izango duten, ez ja amnistia legea, ez gaur egungo, edo ogendara 50-40 urteko agintariek horrelakoak botatzeko. Eta gaur egunera etorrita, orain dela aste batzuk ageltzen zen berri bat, Garako publikatu zuen, nola, klaro, eaen bai garatu dira biktimen legeak. Eta bai ageltzen dira aitortza egiteko eta diru laguntzak eskatzeko eta bar galeko, batallon espainoleko biktimak eta inkontrolados hoien biktimak. Eta ikusi genuen nola inkontrolados biktimen hoien barnean Polizia Nazional eta Guardia Zibil asko apuntatzen zutela euren burua inkontroladosen biktima hoiek bezala nola baiteko guztiz, 11.000 demanda egoteko, edo 11.000 eskari egoteko, eta legearen efektibitatea guztiz blokeatzeko. Eta hori gertatzen nahi da, gaur egun 2022 mendean, ez da memoria soilik kontu bat arlo simbolikoan da, arlo errealean. Badago, eta badagoz, ze bat baino gehiago da, sektore desberdinak, aurrera pausu, emoten dira aurrera pausu guztiak, frenatu nahian. Eta hori kontuan izan behar du. Ez da bakarrik ja danok dakigu zer gertatu dan, eta orduan ez da berrezko aitortza. Ez, aitortza egiten saiatzen danean, eta aitortza legal, eta diruarekin ez dana importantena, baina nolabait aitortza potoloago bat egiten duzu, edo ofizialago bat egiten duzu gaur egun horrekin.
trabak aurkitzen dira eta badago sektore batzuk hori blokeatzeko nahian. Ondo esan duzu, nik uste dut, guk inozoa gara askotan da pentsatzen dugu, bidea aurrera egiten da, eta aurreratu egiten da, eta gutxi bada ere aurrera pausuak ematen dira, ez? Kasu honetan ari gara atzera pausuak ematen direla kostatatzen, revisionismo hori jaurlaritzan asentatzen denean, da orain frankismoko polizia eta guardia zibilak ere biktima direnean edo hola presentatzen dira, eta maltratatuak izan zirela jenteak izituelako laguntzen edo agurtzen kaletik eta eta baztertua sentitzen zirelako, revisionismo hori ikaragarrizko atzera pausua da, eta gainera historiaren falsifikazio izugarri da. Eta beraz atzera pausua, ez da, nik uste dut, baina ulertu behar da paradigma faltzu, baina nahiko presente dagoen horren barruan, hau da, biktimak dira, terrorismoaren biktimak, hau da, etaren biktimak, hoie dira benetako biktimak, eta hemen oraindik orain, badago jentea irakurketa egokia egiten ez duena, eta hemen beti hiltzea gaizki hon zen, eta gainera hiltzailea ziren, da puntu, eta hori aitortu behar da, eta hiltzailea ziren, eta Guardia Zibila zen, estatuaren zerbitzaria bai orain, baina baita ere Frankoren garaian, ez da? Irakurketa horrek dauzkan ondorioak izugarria dira, eta atzera pausu nabarmena da, dudarik gabe. Uste duzu barkatu, herriari edo begira mezu hori edo errotuta dagoela, Zairez Foro Sozialak rezet kolektibo baten beharra ikusten du, gizarteari begira. Zuek hori nola ikusten duzue? Rezet kolektiboa ditzen diote. Bitu, Carmelok aipatzen duen errebizio hori, nik uste dut errebizionismo akademikoa dituko niokeni, eta ez da zikera errebizionismoa, zer da ganera zirkulo akademiko batean edo batzuetan nun beti egondan diskurtso hori, baina hori ez da bere zarazo bat, eta guztiz zilegia parte baten memoria larrikatzea zeu horren parte sentitzen zarelako, eta hori guztiz zilegia iruditzen zait. Baina badator bestuta instituzioetatik diruarekin, presentziarekin, baliabideekin, eta hori kezkagarria da. Orain bai, eta Galen eta Batallon Basko Espainol eta barren biktimen inguruan, nik ez dut uste orokorrean gizarteak azten duenik. Ni horretan ez nago guztiz adoz Foro Sozialarekin. Igual bai jarri bat dira mekanismo gehiago biktimen inguruan hitz egiten dugunean biktibak zer diren gogoratzeko edo modu holistiko baten horra begiratzeko, baina adibide bat jartzearen Gregorio Ordoñezen arreba bera, urteetan izan dela biktimen fundazioaren edo elkartaren buru, Consuelo Ordoñez delako hori, politikoki pentsatu aldugu edo pentsatu alda nahi dana beraren inguruan, baina egunero gogorarazten ditu Twitterren etaren biktimak, eta politiko-militar, baina baita ere galekoak, baita ere Batallon Basko Espainolekoak, baita, ez decir, politikoki oso lerrokatuta egon arrean, ze Consuelo Ordoñez ezein dugu gaztu, baina politikoki oso lerrokatuta dago, berak ere aitortza hori egiten du. Aitortza sozial hori nik uste dut nahiko zabaldua dana. Arazoa da, sektore batek ez duenean egiten, eta Eusko Jaurlaritzatik dirutza joaten danean sektore horretara. Nik ez dut uste gizartean hori errezet kolektibo hori beharrezkoa danik. Ulertzen dut zer esan nahi dauen Foro Sozialak, eta baliabideak eskaini behar zaiola diskurtso holistiko edo zabal bati, baina nik uste dut gizartean edo herrian edo deitu gure dugun moduen nahiko presente daudela jainkoari esker eta jende askoren lanari esker biktima horiek. Bueno, nik eskapuntua badaukat esango dizu zergatik. Zuk ondo esan duzun moduan, lehen akademian sektore nahiko automarginatua ziren alako irakurketa bitxiak egiten zituztenak. Ipiniko dut bi adibide. Ricardo de la Ciervak esaten zuenean Gernikan esela bombardaketarik egon. Eta egon bazen, egazkin bakan batzuk eta ez zutela ia zer egin. Esaten zutenean, claro, Ricardo de la Ciervaren historia guztiz desprestigiaturik gelditzen zen maila akademikoan. Edo Pio Moa izeneko batek esan zuenean, frankismoa
regimen, humanista eta izugarri positiboa zen, da guztia desagerazioa, eta horrek antza hartzen zuen nazismoaren justifikazioekin da desakreditatua zegoen, baina ondo esan duzu moduan hori beste ezaugarri batzuez, baina fondo bertsua izan da, instituzio batzutan sartzen denean, ze gertatzen da? Faltsifikazio historikoari titulo nobiliario bat ematen zaio, ulertzen da? Eta ordan jentea nahastu egiten du, hori hola da. Eta, klaro, hemen demokratas violentos eta violento edo terrorista erabiltzen denean eta erabiltzen den instantzietatik, titulo nobiliario hori daukatenean, hau da, otorgatua edo akademikoa edota, por ejemplo, Arrupe Fundazioa, esan nahi dut, edota instituzionala, hau da, kontseilari bat, Urkullu beraren kontseilari bat dabil posizio horietan, nola ditzen da, Andra, hori behin da berriro, bai, hori da. Alako irakurketak egin dituena, klaro, ia titulo nobila... Bai, ipintzen bazaio, ni bai keskatzen hau. Da, orduan, aldarrikatzen dudana da, datorrela zientzia historikoa eta datorrela zientzia politikoa gauza beretokian usten. Eta justizia ez, justizia administrazio espainola, baizik, eta benetako justizia datorrela hor, justizia egia eta reparazioa ekartzen. Eta baitzarren, agian reset soziala baino, reset instituzionala da, behar duguna, eta benetan, ez da egongo diskurtso bat, gure inoerdekoari emongo dioguna, egongo dira diskurtso batzuk. Eta instituzioek izango egin behar dutena da diskurtso hoiei bere osotasunean eta modu holistikoan espazioa eta hitza emon. Eta nik uste dut horrezagatik reset instituzionala dela behar duguna. Bat egiten duten ekoren reset instituzional horrekin, bai. Kontzeptu edo gako horrekin geratzen gara, mila esker gurekin egoteagatik, ez dugu denbora gehiago, beste gai bat edo jorratzeko, baina gustura egon gara, ezta? Hobeto da sakontzea batean, bai. Oso ondo, eskarrik asko, eta zuek gogoratu bihar ez jaztrenean hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko, mila eskerretak gabon. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika.